Badira esanai bakar bat baino gehiago dituzten hitzak eta horietako bat sare hitza da, sare elea. Zer datorkigu sare esan da? Weba, sare sozialak, hain modan daudenak, futbolerako sareak, arrantzakoak, armi-arma sareak. Ez zaizuela bururatu sare hitzaren hurrengo esan nahi hau. Jesus Mari Arzuagaren noa, Irurara. Jesus Mari Arzuaga, arratzaldeon. Kaixo, arratzaldeon. Ze martxa? Hemen txaigetxik, denboa pasa. Sari egiten, ez da? Bai. Egurra sartzen moldian. Egurra sartzen moldian. Moldian, bere forma emateko. Bere forma emateko. Bai. Hauziak gero, sariak izango duen, forma ez da? Forma, bai. Sekatutakoan, hemen pixkatian egoki, pixka sekatu arte, eta gero, utzi, urte betian uste zaiok, bere forma horrekin, eta gero urrun gurtian, limatu, diferentzik kendu, egurra preparatu, ari jagartzen. Jesus Mari, Iruran gaude, oantxe ez dira, herri asko gehatzen, hegoalden, iparralden da bai? Bai. Saria jokatzen ez da? Ez, Gipuzkoan Iruran bakarrik. Lehen Irunen jokatzeugan, baina bain Iruran bakarrik jokatzea. Eskola dago zehoak, uiana, eta, hain dituk ikasten. Eta beste batzuk gaundixu baitu, poliki jokatzeuganak. Eta txabalketa eta mundialak izatean ean, beste lekuten esaten bezala, beste giztonian, doan lekutek hartu behar da. Iruak behuteitu, mundialeta. Aurreneko pausua, egurrana. Hori lau bostagunen utzi? Bai. Gero atera eta hola jarri. Hori dituk. Hola hotek aterratakoan. Eta beste bate bai, holakoan, bigindakoan, jarri hola. Eta urte betian hola utzi? Bai. Gero, hoi indakoen... Hoi banatuta, hau seokiko genduke. Bai. Esaria ira bere formakin. Eta hemen ikusten bezala, hau loriuek, hau baino. Hau zepan beko partia lago. Eta orduan, igualtxua jartzeko, baiteiu limatu. Neurtu ditaldezu, loria baten eta beste, begiz. Neurtu gabe eta biztaz egiten lana beraz, Jesus Mari, baina batez ere, patxadaz. Izan ere, zein aldaketa handiagoa lehen eta oraingo lantegien artean, denborak epeak eta presak baino. Jesus Mari, hemen bai asarek bukatu gabiek, baino, hemen kutsa dotoriak ez hemen. Bai, aspaldikoek hau, aspaldikoak. Basarri den baten. Basarri batekoa, berez. Dek hau, beizamako basarri batekoa. Beizamako basarri batekoa? Nere emaztian ize bat eta osabak angoituen da, gero guru itxizituen. Garai bateko armarioak, abek? Bai. Bueno, Jesus Mari, hemen ikuste dugu, beran, jardi bukatun, ikusi duguna, ez da? Mendik aurrea prozesua, zein da? Honite zaioak, hemen ikusi bezala, gantxo bat, txulo bat, mendik pasatzek ari bat, ari jau. Gero, izango ianak, hemen dizartukoan ari guztik, hemen dik bueltan jute. Hola, horretik. Eta hortik antzugetatzen zaioak horri. Eskuleku bat jarri, hau, tralla, eskuleku bat, hola. Tralla deitzalde jozu? Bai. Soka honi? Soka gorra. Oain zaila biletzen, soka, klasio. Zatik, hau, garai batien ibiltzen mentzen, arrantzaliak, egaluzia tarpatzeko eta gauzoitako. Pita bezala? Pita bezala. Hamuk eta lotzeko, ez da? Baina guain dena plastikoen hola dan, ez da egiten, da guain zaila biletzen. Bueno, eta hemendik ordon? Gero hemendik aztek, hola. Aurreneko bi bueltak, traila honekin, oso gogorrak ez ditezen muitu. Da gero, hoi jarritakoan, algodoia itxori bat, eta haudek biguina honekitik pixkatola muilian itik. Hemen kontua da, sare jokon, nik egituten ez, nola benpertzaion, eskumuturrentzako hemen da? Bai, muineka. Muineka eskumuturra barra hemen du. Zatik, gazte baldin bagea honekin pelota jotzen, pala bezala, horraketakin, orduan, ezin zaio, hau biguina nola doen, zaio direzizik egin batean, galditek. Eta harrapatzen azte baldin bageak, gelditzen, poltzik etzek egonek, eta orduan ere horite pelotaz. Orduan momentu babiek hartuta bota. Hartuta bota, eskomotorreko jogoa. Eskomotorra bai, hori hona.
Nekeik baldu, lan honek. Hau iten ez? Xaria, ez du nekeik, ez du aparteko zeik, ez Ez, limatzeko garaile, ze pixat. Pazientzi jabe, zugu esan dezuna. Pazientzi jabe. Ni horrekin ibiltzen ere eski, pazientzi jakin. Nike bai, beste gauza askotan, lehen jo niken pazientzi ja nike. Bai, Urtiekin oire galdu itek. Bai, Bai. Kusikoek, aldatzen izekin. Eharrak abordun, ni polaretan. Josmari, nungo dute, ia. Nik Elizako otari jabe, baina hau beste zerbait da. Bai, aurreneko xaria jokatzen belotan, eskuz da, xarez da, hemen azteituan, Irurako gaztiak. Aldak arkupie, Irurako Elizako arkupie. Hemen frontoizia ikuste dugu, eta xariekin bakarrik, eskupelotan. Ez, eskuz, gehien eskuz, eta xariekin, bai. Uztet gara jartan gaina, holako segitzula, tea guetzula. Hau tapatu bauan, ati hau. Eta hauan pareta lisua jarri ziren, eta nik uste jarriko zuela pelotako leku bat izateko. Eta hor letze dunez, galaz hilare bai, bolara baten eta? Bai, gu hemen... Elizkizuna esan bitarte? Elizkizuna izan bitartean, itxon jokatzek hemen. Bugatu arte. Errespetatzatzen duena? Ba, batzutan. Batzutan. Bezetan ez. Alde digitak hor txoliko ezbiden, gaurko unen inorri biltzalda hemen? Bai, pelotan da ibiltzitu, bai. Xariegin? Baina, ez, xariegin ia trinketian. Hemen partidiko itialda? Ez, hemen ia ez da egiten. Gainea, leheno beste iketzeolako egiteko, baina oso arriskutzu bauan. Pelota velozia ondi jartzen ziken, da hau katjola bezala atuan. Hemen lau pelotari jarri eta zartako garrak. Buruko hartzeko arrisko, ze pelota larrozko Oain dena kasko egin ibiltzen, baina orduan kasko egin zuen ibiltzen. Bakarren batek buruko galantak hartu bai? Bate baina gehiago bai. Zuk? Nik ez, ni jokatzen da. Beira lasai? Beira. Ontxe mutiko eskor batzuk ikusitut, pasaran raketakin. Bai. Zer iritzu zaizu, ze ikusteituzunen, ze burutazio jotartu zaizu? Ba, denbora berri diala. Eta umiake ze ikustuen telebistan areo ditu. Bai raketa, bai futbola, baloncesto, oiden eta. Baina eskola batzuk, hemen xariana eta oibeak xarez bere ordutan da behunetan ibiltzitu. Nik guan ze hartuta asmatuko aldet? Xari hartuta asmatuko aldet? Asmatuko, noski? Ba, eguxo. Zena sekreton batu zen, zindan eman ez da, zuzenen... Eskumuturra ebili, eskumuturra azkar. Kolpia eman gabe. Kolpeik eman ez. Eta kelegi atzeatu gabe ere ez. Hartu gabe, eroringo zaitelako. Oidek. Ia sepatatzen. Aberraz mutzeke. Garki. Lagunak, ez dut asmatzen, kanpotik begiratuta erreza dirudi, Baltari eta konpainia erraz ikusten dira, baina xarean ere, dirudienez errezagoa da. Kanpotik bestengatik jarrutea, merkezurreko kontuarekin, plazara jetxi, mangamotzetan jarri, eta lan txukun bat egitea baino. Aspaldiko ezagurearen arabera, badakizue, hobea omen da alperrik jardutea baino, alperrik egotea, beraz. Xarea eta pilota utzi, eta martxa egin behar dut. Bizi modu honetan oso garrantzitsua bai da jakitea, zein den bakoitzaren tokia, eta non egiten duen enbarazu.